Itsas historia zaleok. Bakizuen sortu ziren historia guztiak. Bizia, Grezia, Euskal Piratak, itsasoan. Ongi etorri, Zorgiletxearen itsasora. Oraintxe marea altxatzen nahi da, espero dute ez blaitzea konturatu gabe. Grekoek beti juten ez Greziara, jakina zehaiek asko egin zuten oso modu hiluragarrian. Aipatzen zituzten beraien jakintxo handienetako bat, Thales izena zuen, Miletoko Thales. Mileto kostaldean dago. Garai hartako Grekoek, Kristo aurreko 5. mende inguruan edo, hasi ziren ulertu nahian sartzegoen guztiaren azpian. Eta Thales izan zen, nonbait, edo guk ezagutzen dugula bintzet, lehenbizikoa zerbait fisikoa proposatzen. Beak proposatu zuen, dena ura da. Ipurdia guztiko zain laizter. Thalesekin baditut halako alde hurbil batzuk edo sentitzen ditut, kontatzen da. Thales askota juten zala gora begira, izarrei begira, eta behin baino gehiagotan erori zala zulon batea gora begira izalako. Nei hoi holakoak askotan pasatu zaizkit. Euskaldunen aldera egingo dut. Euskal Herria saltsa balitz, beti imaginatu dut 3 osagai nagusi edo edukiko lituzkela. Alde batetik lurra, beste alde batetik pehelainoa, eta horratzean azalduko dena itsasoa. Alegia nekazaritza, mitoak eta marinelak. Holako giro zailetan beti sortuko die espirituak, beldurrak, mamuak, itzalak. Imaginatzea holako itsaso handi batean, txalupa txiki batien, horrekin aurre egiten, lamien erresuman, lamia zerrekorrak, lamia oso boteretsuak, oso kapritxosoak edo aldarte oso gorabera txukuek. Pentsatzen dut antzemandako dela pixka bat, arroka horiek labanak, baina zorrotzagoak izango dira, eta oso errex moztuko dituzte bizitzak eta ametsak. Horregatik ere, itsasoa duten herrialdi gehienetan agertzen dira talde bereziki ausartak. Eta talde ausartoietan, dana arriskatzen zutenak aske izateagatik, piratak edo kortsarioak zeuden. Piratak oso giro arriskutsuan bizi dira itsasoan eta gaina etengabe borrokan. Ezin dezu holako bizimodu gogorra eduki eta gainera noblea izan, goxoa izan, umoretsua izan, bai euskal pirata batzuek lortu zuten oso modu interesgarri eta divertigarrian gainera. Pixka bat aztertu nunien piraten kontua eta euskal piratana harragarria edo egin zitzaidan asko atera ziren Euskal Herrin, eta batzuek diote Lapurdi izena, esate baterako, berez, eta euskera zala dirudi, Lapurren lekua dela, ze pirata zehaska edo handia bihurtu zen Lapurdi, eta nik horietako batzuk hartu nituen historikoak. Bi liburutan, ze bat egin dut Maile eta Euskal Piratak, eta hor agertzen dira 5 Euskal Pirata historiko, Lapurtarrak 5, hautatu nuna 5 haietatik izan zen, espreski bat egin nun, irakurketa erraza formatuan, Ixtebe Peiot. Irakurketa errazak daukana da, erraza da irakurtzeko, baino oso luzea ez da. Orduan Ixtebe Peioten abentura gutxi batzu bakarrik sartu nituen, baino sekulakoak. Sekulako alea izan zen Ixtebe. Eta zenolako umorea. Ixtebe Peiot, Hendaiarra, euskala seria esaten zioten. Beti behin da berriro harrapatu zuten, ze behin da berriro zebilen borrokan, eta behin da berriro egiten zuen iez oso modu antzerkikoitan edo. Jartu zuten olako zingira baten erdian, uarte batean ezinezkoa zen handik iez egitea, beste inoketzun lortzen, bere indarrez edo lortzen zuen. Beste batzutan, mozorrotu egiten zen, azten zen antzesten, jendea barre egiten. Etxaiek edo barre egiten zioten, eta antzesten azten zen, itxura egiten, eta iez egiten zuen. Behin eta berriro ekuizitu ikaragarrizko abentura zinezkaitzak. Beste bat, Zui Garai Txipi, izenak ja adierazten du. Txipia zen, oso txipia omentzen, altueran, baina izugarrezko ausardia, eta izugarrezko noblezia, eta izugarrezko umorea zuen Ixteberen modura. Eta horregatik ikaragarrizko errespetua zioten, bere lagunek, bere etxaiek eta guztiek. Zui Garai Txipi oso pirata handia izan zen. Beste bat, Jan Lafitte, ere ibilizan Ameriketako Budatan Ingalaterran aurkata ari zirenien, berak estatu batukoen alde egin zuen, asko maite zuten, eta sekulako altxorra omentzeukan, altxor hori ez da agertu, eta horregatik asko esaten dute nonbait iskutatu zuela, eta oraindik ez dutela aurkitu. Zuek pentsatu, pirata gehienak oso ankerrak edo oso gogorrak baldin baziren, haietako ankerrena nolakoa izango zen. Askok esaten dute, Olondarra izeneko pirata bat izan zela, jaten zituen bere etxaien bihotzagaiek bizirik zeudela oraindik. Piratarek oso lagun gutxi zituen, imaginatuko dezuenez, kriston beldurra zioten. Lagun gutxi horietako bat Michel Lebasque zen, Don Ibane Loitzunekoa. Egondan piratarik arriskutsuenetarikue, Maracaibo hiria adibidez, oso pirata gutxirekin konkistatu zuen ez behin, birritan. Michel Lebasquek kriston umorea zeukan, oso beltza, baina kriston umorea.
Eta azkenik, historikoa ez dan, ze aipatu dituan beste laurak oso ospetsuak izan ziren bere garaian, posgarrena, ez orduan ez orain, baino oso kutxuna egiten zait. Destebetxo izena zuen, oso itxusia omentzan gizona, hortz bakarra zeukan, argala eta okerra omentzan, eta kainoikada batek bi ipurmasailak kendu zizkion, imaginatu, zegoen xiskoina. Eta hala eta guztiz ere, kriston umorea omentzeukan. Hori, gustatu zitzaidan nola ikusten den pirata askorengan. Ematen du, pirata izateko, gogorra izateaz gain, ezinbestekoa dela umoretsu izatea. Umore beltza, umore txuria, umore. Mito sortu dituen itsasoak, lamiak, nostalgiak, zenbat ordu zai, lagunen zai, maiteen zai, olatuak goxatzen eta olatuei beldur. Afrodita, kosarik ederrena edo dana. Greziarren mitologiak esaten du Afrodita sortu zala hor, olatuen aparretan. Hori zen grekoentzat edertasuna sortzeko unea eta osagai perfektua. Itsasoa aldakorra etengabe, eder, polit, bortitz, bare, kontraesanez betea. Nik beti imaginatzen dut gaztetan ere astronauta edo izan nahi nuenean, esaten zutenean, oraindik ere esaten da, bizia baldin badago urretik kanpo, probablena edo topatzeko Marte bea dela. Ur asko ekizuelako, orain gutxi gelditzen da, eta gelditzekotan iskutuan, baina behar badaan martziarrak edo martzianoak edo izatekotan, osolako putzuak eukiko zituzten, eta nire sortuko zen bizia, eta segurunez bizia sortu bazan, eukiko dituzte pirata martzianoak. Ni beti izan naiz txuri-txuria, ze gustatzen eguzkitan egotea eta gaur pixka bat eman dit, eta ganbara alde hau dauket kiskalita. Izan gaitezen piratak bezain ausartak eta batez ere ahal bezain libre.